denoi, eskerrik asko etortzen datikan, ja baixe, 9:10 inguru diteu, bakigu hondikan jendea etorrikola, baina, bueno, duritzen mazuze pixkanaka hasingo gara, bale? Bakizan bezala gaurko saioa izangoa kultur ondaren ingurukoa, ondare materialan izango batez ere, eta hortako, dauzkago bai Carlos eta bai Josu hemen, da, bakuta bere zakitxoa prestatu du, eta horren berri emango dugu, gero bilen arteko tartian bai, 10 minututan urkirik beraztegin emantzun itzaldiko bideo zati bat ikusiko da, eta gero atxedenean jongo gara. Eta atxedenean, ikusita hemen gaudela, igartzan gaudela, aprobetxatuko dugu, bertan daun presa ezagutzeko, eta piskat horren berri emango dugu baitzi berreke bai. Eta, hoxe, atxedenetik bueltan, baina saio praktiko guain gore, taldetan jarriz, eta piskat ikusitakoak gurera ekarri, eta kulturteknikari modun edo, herrin nola aplikatu dezaken edo lantzen saiatuko da. Eta hoxe asmoa da, bauan behartzen hasi, eta ordu batak aldean bukatzekoa. Bale? A ber, oizatxe gina pasatzen den denoke. Euzein gauzakin, galderak eta hain, eta baina hoxe, talde txikila politia osatuko dugu, osake urbilekoa, euzimentak galderakin eta dut. Bale? Bueno, egunon, eskerrik asko etortzeagatik. Ni Josu Maroto naiz, Foru Aldundiko kultura ondare saileko arkitektoa, eta pixkat ondare eraikari buruz izango dut. Kultura ondarea, nire partia arkitektoarena da, uste gehienak kultura teknikariak izatela, beti hori izaten da, ez zer egin dezake kultur teknikare batek ondarearen inguru guzti honetan. Emango detena pixkat esplikazio teknikoa da zeran, eta bukaera mogonez kasu praktikoetara, eta gero ikusko dugu entzen mogonera batzu pixkat, ze kultura inon, nola parte hartu dezaken kultura teknikari batek eraikitako ondarearen gaian. Badirudi beti dala irigintzako goi bat, baina uste dugu ere badagoela horran asko egiteko kultura arlotik, ez da? Lehenengo goza da, pixkat esaldia gustatzen zaila, eraikinaren ezagutzen eta definizioa dira zaharberritze proiektu baten oinarria, ez da. Azkenean, arkitekto ontzat behintzat, ondarean lan egitea ez da obra berri bat egitea bezala, ez da. Ez daukazu orube bat eta eraikin aspentzea besterik gabe, baizik eta eraikin bat daukazu eta eraikin horren gainean egin barrezu lan, ez da. Orduan, gero hartzen dituzun erabakiak, horma egingo dut edo bestela egingo dut, ez dira hain garrantzizkoak guretzako, eta garrantzia ematen diogu asko aurreko lanari, ez da? Eraikina ezagutzeari. Eta hor nik uste dut badukagu lan asko kultura teknikariok, eta badukazuen lan asko ere bai, ez da? Eraikinaren ezagutza horretan laguntzen, ez? Arkitektoak askotan jutu diak elefantozen katxarrerian, baina hori ezagutzen badugu, gero, hartzen ditugun erabakiak, zuzenagoak edo okerrago izan daitezke, batak gustatuko zaio gehiago aldea hundiago egotea egiten den berrian, beste batek gustatuko zaio aldea gutxi egotea egiten den esku hartze berrian, baina iritzi kontuak dira, eta zer dagoen eta zer dagoen gaizki ez da nirresa. Baina gai behar duguna da, eraikin zahar batean esku hartzen dugun bakoitzean oso ondo dokumentatu behar dugu, oso ondo jakin behar dugu zein izan den eraikin horren evoluzioa, horre artxiboetako lan bat erdi bat egin behar da, arkitektuak ohituta ez gaudena normalean, eta hor asko lagundu dezake, ez da, kultura arloak asko lagundu behar du nik uste dut, egiten da esku hartze hortan, ez da. Gero ja gestioa zitaitzen dugu gero dago, baina nik uste dut espaldiak bai asko zaten nula, ez da. Berdin da gero zer egiten dugu, ez da ingarrantzizkoa, ze azkenen horria diferentziak eta ez gara sartuko, ez, zer da nobea, ez, aldea hondiko gota gutxiago, baina bai dokumentazioa jasotzeko momentu horretan, ez da. Ondarean ez daukagu araudi asko. Egia esan, gu azkenen lege pare batekin moldatzen garen ikuste gure eguneroko lanean, aldundian, lege pare batekin moldatzen dira. Gaina dira oso lege generikoak, eta orduan, pixkat interpretatzen, eta ez daukagu beste arlo batzuetan dauden beste lege da. 750 legea da gure besan hotxan eukitzen duguna lantokian, Euskal Kultura Ondareari buruzkoa. Eta gero Darebi dekretua pixkat erabiltzen ditugunak, 2006 dela aurri egoeran eraikinen
buruzko prozedura nola egin behar dan, bueno, bota behar danean zer egin behar dan eraikina babestuta balen badago, eta bota behar balitz, hor prozedura badago. Eta gero 317 dekretua definitzen dituela esku hartze motak. Eraikinaren interesaren arabera, normalean egiten da eraikin maila bakoitzari ezartzen zaio esku hartze maila diferente bat. Esku hartze maila diferente horiek 317 dekretuaren dandare. Eta dia, gero esplikatu dut zeratzen gode, baina esku hartze zientifikoa, kontserbatzailea, hor juten da degradazio bat egiten, gero esplikatuko du sakonago. Horik esango nuke diala araudi orokorrak. Baina gero hirigintzatik ere ondare eraikia, esango nuke babestuta dago edo regulatuta dago nolabait eta dauzkagu plan orokorretako katalogoak, gero pixkate hitz egingo dugu plan orokorretako katalogoi buruz, badare generikoagoak zerrenda hutsa bat dianak, eta beste batzuk landuagoak, ja bereien fitxaekin, eta guretzako askoz interesgarriagoa dianak, baina normalen hirigintzan gertatzen dena da, hirigintza plangintza da eta oso prozesu luzea, eta katalogoa egitera iristen dianean, iristen dira artikulak esausko esaten. Eta nabe egituten, eta zuten eskatzen kanpo kultura arloko teknikarien laguntza adibidez, batzute Eusko Jaurlaritzak bidaltzen duen zerrenda, kopiatzen dute plangintzaren bukaeran, eta horretzen da zerrenda hori zela. Guk esaten duguna da, zerrenda hori hasieran hartu behar dela, eta ikusi behar dela gaina hiriaren edo herriaren egituran zer egin duen, azterketa sakonagoa behar dela, eta baina, esan duguna da, baita ere, hirigintzatik pixkat regulatuta dagoela eraikitako ondare. Zeintzuk dian eskumenak? Estatuak, autonomi estatutuarekin, Eusko Jaurlaritzari pasazion eskumena, orduan ondarearen eskumena Eusko Jaurlaritzarena da. Lurralde historikoaren legeak aldundi ematen digun eskumena bada pixkat disiplina eta baimenak, gero esplikatuko ditu pixkatu beto. Eta gero ondare legeak udare ere pasatzen die beraien eskumena, ez da? Lizentziak, planemendua egitea eta presazko esku hartzeak, ez da? Argi esateko, Eusko Jaurlaritzak egiten dituna da eraikinak babestu. Ondare legearen arabera babesten ditu eraikinak. Beste honek, aldundiak egiten duguna da eraikin horietan egiten dian esku hartzeen pixkat begiratu eta baimendu. Eta gero udalak baimentzen ditu ere, baina aldundiaren baimenarekin planemendua egiten du eta babesten ditu herri mailako babesa merezi duten eraikinak. Esan gara dago, Eusko Jaurlaritzak babesten ditula Euskal Herri mailan interesa duten eraikinak. Gero ditzen du, pasa horren. Piskat, 780 ondaren legearen arabera, zer da, ikusiko duzute, lege hau ere norbaitek euskeratuko balu berriro, lagunduko legukela. Duten kondairatikako, artezko hirigintza, etnografi, zientzi, teknika gizarte, atletikako, baliogatik, interesgarritasuna izanezko eta beraz, babes eta aldezpena merezi duten ondasun guztiek osatzen dute kultura ondarea. Hola botatzen dizute eta esatzen, interesalden guztia da kultura ondarea. Baina zer gertatzen da? Eusko Jaurlaritza iristen da babestera, iristen denean. Eta momentu honetan badirudi asko dago babestuta, baina ez dagoen beste. Uste zenbakiak karrosatak, eta ez da zenbat elementu dauden babestuta ondare legearekin Eusko Jaurlaritzatik 1000 eta piko uste diala. Badiala, baina ez da beste. Ondare lege honek duena da hutsuna handi bat, ez da? Ze herri mailan interesa duten elementuak definizioan, ondare izango lirateke, baina babesik gabe gelditzen dira. Zer esan nahi du horrek? Elementu horien gain edozer gauza egin daitekela, edozer gauza pixkat udalaren eskumena dela elementu horiek mantentzea edo ez mantentzea. Hori hona edo txarra dan, askotan ez dakit, ez? Udalak izan dezaken presioa batzutan handiago izan daiteke, beste batzutan autonomia bidez atxarra, hori beste agian beste zea bada, baina lege honek orduan egiten dituna da, Euskal Herri mailan interesa duten elementuak hartzen ditu, eta bi sailkapen bat egiten du. Ematen du goia maila gorena,
sailkatutakoak, zermodotatuak, kalifikatutakoak, estatuan BIK ezagutzen dena, askotan etortzen zaizu, hau BIK da, eta BIK dago, hori erakoa ez. Bien de interes kultural, hori eskumena nola Euskal Herriari emanda dagoen, hemen izango izateke maila gorena, sailkatutakoak edo kalifikatutakoak. Eta gero egiten du beste maila bajoago bat, interesagian pixka gutxiago duena, eta egiten zaila inventariatua, zerrendatua, lege berri atatzen duten, daia terminoak behituz zehatzen dira. Egia esan normalean, kalifikado inventaria dutzen dugu eta okertzen gara delo. Eta gero, bi maila horietan egiten dira, bi talde horietan, definitu behar da, bai monumentua da, elementu bakarra bezala, monumentu multzoa da, egartza izan egiteke monumentu multzo bat, eraikin ezberdinez osatuta dagoelako, edo kulturgunea. Kulturgunean ikusten dut oraindik ez dagoela batez definitzen da legean zer da kulturgunea, espazio kultural, zer oso generikoa eta konpoxoa, baina oraindik Eusko Jaurlaritzak ez du bat ez abestu, eta 90ko legea da. Pixka zaila gara. Orduan nola babesten du Eusko Jaurlaritzak elementu bat, ez da? Esan dugu, kalifikatu edo maila goreneko hietan egiten du dekretu bat ateratzen du, eta esaten du, elementu hau ze mailatakoa da, monumentua da, multzoa da, edo kulturgunea, ez dugu esango, normalean monumentua da, edo monumentu multzoa da, ez da? Deskribapen bat egiten du, jotun da teknikariarea, eta deskribatzen duzu, eraikin hau, zer da, zer garaitakoa da. Ingurua zehazten du, hori oso importantea da. Oso importantea da ingurua zehaztea zergatik. Azkenean, eraikina ez dalako bakarrik eraikina. De hecho, adibide pilo bat dauzkagu, eta betxe asko ez egiten ungea igarran, eta hori gertatzen da. Babesten dugu eraikina, baina, karo, ondoan egiten badizkegu 10 pisutako post horre, gelitzen gira baserri bat, rotonda batean beste badu baserri bat, baserriak interesa gure dezake, baina baserriak behar du bere ingurua pixkat balioan jartzeko, ez da? Orduan dekretua bekere egiten dutena da, ingurua zehaztu. Eta inguru horretan printzipio ezin da ezer eraiki edo pixkat eraikinari kalte egingo dion ezer egin. Hori gero kontrolatza ez da nire ez, batek esan zidan behin. Landatu egitezkezu aitzak baserri baten ondoan, baina esan, bai. Eta asitzea egidan, eta ondoko, baserriaren jabeak esan zen. Badak zertatzen da? Babesere moan, ondoko baserriaren terrenak daudela. Eta niri biztak entzeko, zea bat egin egin, bateia bat egin egin. Hori ere, landatu egitezkera, nola landatu, pentsatzen zuen normalia zer, zuaitzak landatu baserri baten inguruan normalena, baina, intentzio txarrak egiten badezu, hori ere ezin da egin, ez? Zer egin ditakete eta zer ez, babesere mo batean. Txabolak eraiki, beste eraikin bat jarri, normalean ez. Saiatzen gabetzat, ere mori libre uzten eta eraikin eri uzten. Gero, babes dekretua hori oso garrantzizkoa da. Babes dekretuak esaten du zer egin daiteken eta zer ez. Guk egia esan Eusko Jaurlaritzarekin kritikatxo batzuk botatzen dizkigun ez behinka. Zer egin daiteken eta zer ez esatea eraikina behin ikusita bakarri ez arreza. Eta askotan jakin gabe eraikinaren atzean ze arazo egon daiteken, egitura aztertu gabe, ez diatortzen Eusko Jaurlaritzakoak eta egituraren karga proba batzuk egin edo ez dakitea pixkat atzean zer arazo dagoen, ez da? Orduan, esatea zer egin daiteken eta zer ez, esatea, hau handitu daiteke, zaren badakite egitura dagoen, ondo dagoen nola jakin dezaket handitu dezaketan eta ez da? Orduan pixkat horre goten da, ez da? Baina, berei jartzen dituzte irizpideak, eta berez, horiek bete behar dira, ez da? Eta guk egiten duguna da gero, irizpide horiek betetzen diran edo ez, begiratu. Aldun direzena. Eta gero, monumentu multzoetan, ez hartzen dena da, monumentu multzoan, adibidez, ekartzako monumentu multzoan, edo bestela, bedozin aldezarretan, segurako aldezarra adibidez, ez hartzen dena da, elementu bakoitzak ze babes maila duen. Multzo batean, elementu guztiek ez dute babes maila berdina. Orduan, hori ere Eusko Jaurlaritzak egiten dira. Ja zehazten du, oantxe komentatuko dugu, eta nola zehazten du, eta listo. Eta gero, bigarren mailan, inventariotakoak, dekretuak berdinak dira, baina ez du babes dekreturik ezartzen. Legeak ez du behartzen Eusko Jaurlaritzak babes dekretua jarri behar duenik. Hori guretzako da, esatu bezala da, kriston aberia. Esate dizu, babestu behar zula, baina ez du esaten zer duen balorea, zer kez, zer egin daiteken,
Orduan zer egin behar da? Proiektu bat egin eta lan asko egin. Hori, proiektu egiten den arkitektoak edo taldeak aurkeztu behar dizu, aurre azterketa hori benetan ematen dituen pausoak eta ematen dituen esku hartzeak egon behar dutelako arrazoituta nolabait, ez da? Jak ez dagoen babes dekretu hori eta ez egin diriteken eta zer ez, oso ondo arrazoitu behar zu egiten duzu pauso bakoitza. Bestetan ere arrazoitu beharko litzateke, baina, honetan oraindik gehiago ez dagoelako definiziorik eta ez dagoelako azterketarik, ez da? Orduan pixkat, hau irigintza mundukoa da, baina pixkat zein da babestutako eraikin batean baimen bat emateko erabiltzen den prozedura, ez da? Gora daukazue sailkatutako elementu bat, inventariatuta dagoena, multzo bat, plan berezia, hori oraintxe komentatuko dut. Plan berezia egiten denean, Eusko Jaurlaritzak babesten du multzo bat, multzo bat, eta udalak egin dezakena da multzo horren babes dekretu hori zehaztu. Plan berezi baten bitartez eta bere irigintzako planteamendu baten bitartez. Eta esperientzia gaina batzuk badokazue. Plan berezia edo bestela hor daiteke, agian udalak erabakitzen du plan berezirik ez egitea eta dekretu horrekin lan egitea. Eta gero da ere, udal interesa duten elementuak. Udalak beti eman behar du baimena dozein esku hartzea egiteko, hori da dago. Diferentzia izaten da, aldundia non sartzen da. Eusko Jaurlaritza esaten bezala desde la barrera. Jartzen daia, behar babesten du, juten datzera, eta bezbeik egoal toketxo emango dizu, aizu hemen nola egin duzun, baina normalean ez da sartzen ja. Beraz bakarrik babestu egiten dut. Selkatutako elementuetan, aldundiak txostena egin behar du beti, eta hori da udalak baimena eman aurretik. Inventariatuetan, udalak jakinerazi behar du, lanak hasi baino 10 egun hilabete bat lehenago aldundiari, lanak hasi behar dutela. Zer gertatzen da, aldundiak daukala eskumena obrari gelditzeko irizpideak ez bale badira zuzena. Obrak hasi baino hilabete lehenago. Obra bat gelditzea, orain igual pixkatera esagoa da, baina presioaren erabera izan daiteke nahiko zaila. Normalean eskertzen duguna da, udalek ere inventariutako elementuei buruz aurre txosten bat eskatzen balen badigute, denontzako erresago da, ez da? Baimen eman horretik denok balen badakigu zein dan irizpidea, erresago izatu da. Baina nahiko irikia geha eta gustatzeko gari. Esatuko, ez etorria proiekta bukatuta dagoenean bestela behar dugu denbora pila bat aztertzeko, ez? Lana denon artean egiten dugu beti erresago da. Plan berezi gabeko multzoetan, baita aldundiak baimena eman behar du edozein esku hartzeko, egiteko. Bergarako aldezarreko txostenak egin ditugu, baita ere komuneko baldoz aldatzeko ere bai. Legeak esaten du, aldezarren egiten da edozein esku hartze, txostena aldatu da. Bergarakoak eta bainatikoak argi puntila. Komuneko lur aldatu, dutxa kendu eta bainera jarri. Bainera kendu eta dutxa jarri. Horlakoak ere egiten ditugu. Pasaizu ezkoak dira, baina hori ezagun lortu pixkat legearen hori simplifikatzen nahi. Baina plan berezia duten multzoetan, segura kasu adibidez, baimenaren jakinarazten egin behar da. Hori gero jaztu dute zaila. Jauduela plan berezia egitu dute, esaten hainago eskumena gurea da, jazten dugu atundia, eta ez dugu jakinarazten. Berez jakinarazi behar da obra horien berri eman bazti atundiari. Errenterin eskatu genien, eta nik uste lehenengo astean lehenengo harrapatu geniela. Ego gai bazan eta arkeologi baimena zuten eskatu. Eta enteratu ginean zerrenda bera izaguten. Eta udal interesa duten elementuetan, ez dago ezer jakinarazio barek, eta aldundia hor berez, ez da sartzen. Ez da sartzen, baina askotan egin izan ditugu, iritzi txostenak eman, eta horretarako beti preso daude. Azkenean, nik uste lankidetza hona dela, gu hortako gaudela ere bai, eta piskatu hona dela bezala. Berez hortan adituagoak gera non iritzia jasotzea, nahiz eta gero, udalak izan ditzakeen irizpideak beste batzuk izan, eta hartu barreko bideak batzukan beste batzuk. Baina nik uste dut ondo dagoela bentsat ide horiek argi izatea, zeintzuk dian eta zeintzuk dian ondarearen ikuspegitik dauden irizpideak. Gero irizpide gehiago daude herri batean, eta balantzan jarri beharko dira beti, baina bentsat izatea, ez da. Pixka komentatzen izena, multzoko dekretuak, ez da. Selkutako multzoetan, guztezue gorritik horira, ez da, pixka alerta maksimo izango izateke gorrikoak, badar elementu batzuk multzoetan babes berezia dutenak, ez da?
babes ertaina, oinarrizko babesa, babes morfologikoa, bada elementu batzuk babesik ez dutela, bada elementu batzuk diskordanteak izan daitezkela, multzo baten barruan, esan, dela 5 urte egindako txabola bat, ez du ezer, ez du erlaziorik multzoarekin, eta gero bada elementu batzuk babes partziala edo diskordantzia partziala, etxoni egin diote levante bat, edo egin diote, dia elementuk nahiko arazoak emate dituzenak diskordiantzaiek, zer egiten duzu hiekin. Nakoanen kentzia zaila izaten da. Jatorrira bueltatze hori ere, ondarearen ikuspegitik ere geroz eta zalantzak gero, ez da ze jatorrira bueltatu da diren elementua. Hor badago asko aztertzeko, eta horretik zaiz bene. Hor sartzea baino eta jakitea ze kultura etorri behar dan, zeuritan ikuste eta aldatzen joango zala, eta ezakit moda asunto bat, baina beste azterketa sakona bazkatzen dela, oso importantea dela horreko pausoa, jakitea zer daukagun, jakita gauza bakoitza zer garaitakoa da, eta hori jakin da gero ja hartuko ditugu erabakiak. Baina guazen benetan hori jakitea. Hori jakin gabe erabakiak hartzea hori behi dela kamikaze, ez daukazu heldulekurik. Eta hori dira Gipuzkoan dauden babestutako multzoak, eta aparte falta da Santiago bidea dela multzorik erraldoiena, horre Eusko Jaurlaritzarekin da, babestu du, Santiago bidearen inguruan zegoen, guztia, eta dekretu bakar batean, esan du, tsunami bat etorri da, eta babestu ditu, elementu pila bat, modu errez batean, zergatik, monumentu multzo bat deklaratzerakoan, ez dagoelako elementu bakoitzaren azterketa sakona. Babestu dute, Ordiziko frontoi txikia, beste gauzaia, da ibilbide kultural bat, eta hori ondo dago, eta hori ulertu dezakegu ez dela ibilbide jakobide da, eta guzti hori. Baina, bestean, ez balen badago azterketa bat egiten, gero nola dakigu esku hartzea nola izan diteke, ez balen badakigu zergatik babestu da elementu bat, ez? Ze balore duen ez balen badakigu esaten, oso zaila da jakitea nola esku hartu dezakagun elementu horretan. Orduan, ez dagoenean, gure lan izango da, ez da? Piskat dokumentazioa jaso, aztertu zergatik da, balore balio bat zergatik ez, aztertu ze zatik dute balioa, ze argi dagoena da eraikin batzuetan, nahiz eta babes berezi izan, elementu guztiek ez dutela balio berdina. Egon daiteke elementu batzuk, eraikin oso garrantzizko batean, oso aldatuta daudena, edo dela 5 urteko baldosa badagoela. Orduan, baldosa horrek ez du zutabe honek duen garrantzi berdina, ez da? Orduan hori guzti hori aztertu gara eta guzti hori argi izan gara. Eta gero, komentatzen izuna, pixkat igual, ideia bat dukitzeko zuentzeko ez dago, ez da, 2017 dekretuak, hau da, irikitzatzi datorren dekretu bat, ez da ondareari begira egindako dekretu bat. Irikitzatzi baino, begindatik zetorren, orduan, definitzen ditu esku hartzen motak. Esku hartzen motak, ez da, daiteke eraikuntza, oinberriko eraikuntzak, edo, ja gero, pixkat, erabiltzen ditugunak ondarean, dira urdinean jarri zizuen horiek, eta ikusten zuen, handitzerik gabeko esku hartzeak, ez da? Bi mota da, eraikinari estu lotuta egingo dena, hau da, errespetu handiagoz, aldaketa gutxiago egingo dizkioen eraikinari, edo eraikina sakonan dudatuko duena, ez da, berreraikitzea eta berriztatzea. Esan euskeraz da, nabardurak dira neko finean, beretzako finegiak. Baina, osatzen da reforma adibidez. Katalogo askotan ikusiko duzute reforma hori mentzen dela, eta hori guretzako da estakiri bat. Reforma esatea da, egin zula nahi dezuna. Zer reforma normalen, etxea reformatzea dezunen, bota eta bere egiten dezu. Eraikin bati esatea reforma aplikatu dizai okizula da, esatea dena egin zula. Nik uste konfusio bat entzia datorla, eta katalogoetan kopiatzen dela, Eusko Jaurlaritzako dekretu batean esaten zalako reforma hori mentzen zala, aldezarretako, karka bat aldeetako alineazioak regularizatu nahi zirenean eta horrela zoa zegoenean. Orduan hortik nik uste dut, jundara pixet gauza aldatzen eta telefonaren jolasa bezala. Gauza mosten junda eta gaitu da reforma hitza, baina ez zentzu honean, eta orduan gur normalean, katalogoak etortzea zikunean pixkat, irizpideak eta begiratzeko, edo kontseilu gisa esate, reforma bitzat ez da zuera biliz, azkenen esaten izan gara dozer gauza egitekela. Eta babesten nire balen ez du merezi esatea. Edo babesten dugu ez dugu babesten. Orduan normalean erabiltzen dituguna da, lehenengo bat, bi, hiru, lau esku hartzen mota horiek, ez da? Zaharberritze zientifikoa, kontserbatzailea,
zaintzea da paintzea edo sendotzea. Pixka gradazio badago, esango nuke exigentzi maila gorena zientifikoak eskatzen du, azterketa serio bat, materiala ondo aztertu behar da, saiatu behar da material berdinak aplikatzen, era berdinean aplikatzen, baina alare zientifikoa danean ere, baserri bat kalifikatu dago, baina gaur egun zein daiteke baserri batekin. Zenbat momifikatu behar ditugu, zenbat hemeneko gaia sartu behar dago, ez dago sartu beharrik, sortzen dira nahiz eta zarraberitze zientifikoa egintan hemen, egoa dago, egurra ezko panel batzuk da ere. Zientifikadori ez da zientifikoa piskatorian inabarduratan gotzen gara. Nik uste ez da lain garrantzizkoa, eta batez ere kultura teknikaren entzat ez da garrantzizkoa agian hor sartzea, ez? Nik uste garrantzizkoa dela kontzientziazioa, benetan erekin honetan ez delek duen balioa, eta egiten dugun esku hartza horrek balioa duen elementu hori mantentzen duen edo ez. Eta hortan lagundu behar dugu nik uste. Eta, gero egiten da pixkat, parekatzen dira pixkat, ondare legea eta pixkat egiten duen zerkapena esku hartzen mota horrekin ez da. Gero ez da balio handiago izan, egiten den esku hartzen mota, gero ez da exigenteago ez zen ez da. Hori esan nu ez dago, ez iritza jute zaten ez da, bakitela nizarbetze zientifikoa zorran. Izagotu, ostras, hori beste dago bat zera. Orduan, sarpeotako elementuak, zientifikoa, inventarioetako bat, kontserbatzailea, eta gero multzoetan, berdinak gertatzen da, berezia dutena, zientifikoa, ertaina kontserbatzailea, oinarrizko babesa sendotzea, babes morfologikoa ordezkatzea, babes morfologikoa da, pixkat, lotizazio gotikoa, lotizazioak mantentzea nahi danean, eraikinak agian ez du interesik, izan itekerako, dela 90 urteko eraikin bat, baina aldezarretan lotizazioak ere importantzia du. Hori mantentzeko, babes morfologiko bat ez da, forma mantentzen dugu, nahiz eta egin diteken eraikina berria izan. Gero zerretazta, diskordantzietan, bakarrik baimentzena zaintzea eta paintzea. Hor noraino, zure etxe bizitza edo eraikin batean, azkeneko solairua diskordantea denez egitez, ez diozu guztien bere etxea berritzen, noiz eguta barri duzulako, oso zaila da. Hor etxe bertan etorrezian bengoan ernaniko aldezarrekoa pixkat begiratzen izan plan berezia eta hori saltzeaten, ez? Etxea konpondu behar balitzen, laguaren eta bosaren solairuak botak inbarko genituzke, nola bidaliko ditutik bi familia? Aztertu behar da benetan nola egin da, baina ernaniko kasuan, bi altxaera biek agian, bi altxaera biek eginda zeuden gainean lege barruan eginda zeuden, ez bere garaian baimendu ziren, eta oso neurri drastikoak bihurtu daitezke, ezta? Eta gelditzen da hor, ez fuera ordenazion batean, ze baimentzen duzu zerrez, eta pixka situazio zeiak, eta nik uste eusko jorraritzak hori ez duela, joan dela nik ere oso ondo aztertuta, ze arazo sortu ditzen. Eta, gero paga espartziala, eraikin batek duenean elementu bat, eza? Orduan, hori mantendu behar da eta listo. Gero, kartas de patrimonio. Hau dia irizpide poetikoak esango nuke, ez da? Ze, garen pila bat. La carta de Atenas 1991an, eta bukatzen dugu, gero jarriko zizulta digatzuk, 2011ako criterios de conservación del patrimonio arquitectónico del siglo XX documento de Madrid. Tengo un pate que esan dutzun que es el único que no se aplica a Madrid, ez? Ola kozera. Eta, egia esan dira oso irakurtzeko oso karta politak, baina gero praktikan jartzeko niretzako bintzat oso zeiak dira. Baina, bintzat ezagutzea, baduela irizpideak eta esku hartzen irizpideak markatzen dituzten milak idatzi, ez da? Ez dira legezkoak, ez dira legeak, baina hor daude, ez da? Jarri dizuet batzuk, aipatu nahi bat, zela iritsi zean bihotzera. Será tanto como sea necesario y tampoco como sea posible. Ya está. Badakitzen egin behar dut, joder. Gelditzen ez dut inberdin, ez? Hori izan dizute eta zen, joder. Txapo. Horrek egin konferentzia bukatu da. Hori egiten bat dugu beti, ez? Zer da behar dana, zer da behar ez dana. Gero hor, irigintzan eta mundu horretan goitzen gara beste arautegi pila bat, ez? Horrein zetea, eraikinei esegitzen zaizkien baldintzak askoz gogorra bat dira. Irisgarritasuna, egiturei eskatzen zaizkien beharrak, soinu aldetik. Nik uste batez ere
eta nire ondarean gehien zehatzen dutenak izaten dira beti, irisgarritasuna eta ero segurtasuna bermatzea, ez da? Egitura batek edo usten dio edo ez dio usten karga batzuei. Eta gero zuten kontrako arautegia ere bete beharrezkoa da. Zergaztenik sinatuko duen proiektua esaten ez, utzi zatzu ere. Azkenen gu normalean erabilera berri bat sartzen egia eraikinean. Eta gauza ondo da eraikina bat zegoela, baina claro, guk erekin erabilera berri bat sartzen dugu momentutik, erabilera berri hori bermatutako behar da, eta gugo legetia bermatutako behar da. Zer norbaitek horri buruzko, erresponsabilidad hartu behar du. Hori uztartzea da zaila, nun gelditzen naiz, minez, egitura batze punturaino sendotu bardet, nik sartzen duten erabile hori bermatu da izateko, ez da. Orduan hori da pixka zaila da, eta hor du, karo, tanto como esan necesario hori, ez da, karo, hauek Madrien idazten dute hori, irtetzen dira konferentziatik, afantzak modeeko, zean kedau, eta idazten dute, ez da. Zegeria sartzen gara, betikoa, ez? En algunos casos pueden requerirse intervenciones que aseguren la sostenibilidad del bien patrimonial. Tras un pormenorizado análisis, por lo importante, análisis, las nuevas ampliaciones deben desarrollarse de forma que completen las atribuciones del bien patrimonial. Estas ampliaciones deben ser reconocibles. Por nuestra verdad. ¿Reconocibles por quién? ¿Por una persona de 200 metros que no sabe nada de arquitectura? ¿O por una persona que sepa del tema eta badakila gerturatzakon, ez behitu, eskarria honek taia diferente duke eta da berria egin dalako. Ezagutzen ditugu arkitektuak benetatik, adibidez, Ondarribiko Ikarra egin zutenek, izan behar da, baina izan behar da rekonozible, baina izango da rekonozible gerturatzen zelanien metro batean. Beste batzuk ezango dute, eta haiek adibidez arrasi egin zutenean, altxatuten arrasia metro bat edo, baina ez duten, nire detena da, horrutitik, sentsazioa berdin izatea. Gerturatzen nahi zenean, izango da rekonozible. Beste arkitektu batek esan ezak ez, nire detena denetan izatea rekonozible. Eta ingo dut, kortenezko amaiera bat emango dut, ez da? Zer hau nik egin dut eta jai ikusiko da diferenta dara. Zein dago nago da zein dagoen gezki? Nik esan ikusten gero ez da gutxi bat egiten hori buruz. Azkenean gero ez da gehiago jardun, zalantzak ez. Agian biak egon daitezke ondere bagiz. Zuk ondo aztertzen balen badezu. Eta ondo azaltzen badezu zergatik egin dezun, hori da importante. Zuk egitea zergatik nola zan benetan arresia, nondik datorren, eta gerria zuk egiten dezuna gaur egongo da. Eta beti reversible izan, hori bere importante. Zuk egiten dezun esku hartze hori, nola bait, hanka sartu bale badazu, hurrengo batek hartu dezake, kendu dezakezu egin dezuna, eta eraikina bere horretan jarretzen du. Hori behi da oso importantea. Hori bermatzen bale bada, egia ja lasai egiten dezu ez du, agian hanka sartuko nuke, baina hori hurrengoak kendu nahi balen badu, kendu dezake eta hor dago. Hori behi dara kontuak ezatekoa. Baina, ikusten zuten pixkat irizpideak dira oso orokorrak. Hitz egiten egia gauza batzutaz, esku hartzeak dira beti oso interpretagarriak. Eta bezala asko pila bat, horreintxe bertan nautikoan Donostian, eduki dugu kriston polemika eta aterako dira. Bati gustatzen zirelako gehiago, besti batek gustatzen zirelako txigo, baimendu dago, gu baimendu dago, eta gainean nahiko lasai gade, eta lo lasai egiten dago, ez? Baina, beti dago norbait, gustatuko zerago gehiago, inbarko litzatek errola, inbarko litzake beste horretara. Eta gero beste alderdi importante bat izatea diru laguntzan gaia. Ze diru laguntza mota moten dira ondareren inguruan, ez da? Komeni da, Europako etekin eta zen sartuko, porque egia esan ez dukago zerderik, baina bai, Eusko Jaurlaritzak emate dituenak eta aldundiak emate dituen diru laguntzen arteko ezberdintasuna zein den pixkat esplikatzen, ez da? Pentsatzen motxa izan dira, baina, Lauten dutxi. Lauten dutxi. Posibitu duzeko? Azkartzeko, Eusko Jaurlaritzak ematen du, esan nuke beti, balorean jartzeko, planak idazteko, eta berrera pilpenerako. Eta gureak zentratzen dira gehiago, mantenurako. Kontserbazio edo eraikuntza lana puntualetarako. Piskat hori da ideia globala. Berrera bilera eta balioan jarri, eta gureak izatea konsolidazio lana. Normalean, 180 izaten da gureak, teilatuak berregitea eta egiturak ikutzea. Hortik ez zera pasatzen. Eta zure gure apekontuekin, piskat hortxak abiltzea. Eta hori da pixka gureak zein da gure xedea zein da. Eta ja,
Eta bukatzeko pixka eta adibide batzuk ere gutxiko izuz dira bukatzeko pixka. Bueno, eta adibide moduan, lehenko Bergarako San Pedroko eliza, batez ere irakusten dizuet egin zelako oso azterketa sakona, aurretik. Gero obra nola gaitu da nire, oso nola gaitu da, baina zagatik. Bartzuten arkitekto gazte batzuk, zukatela gogo pila bat, eta zetutela, bizango da gure proiektu handi bat, eta sartu zian, eta ia marrazteko moduan ikusten da. Ikusten da zergatik, elementu bakoitza marrazuta dagoelako bertokien. Eta horrek asko esaten du, ez da jone zeran biarrazea eta ditut, hartu zuten lana, bertari gozian, teiatuko egitura guztian marrazuten, eta marrazteak esan nahi du ezagutzea. Ze marrazten dezunean ezagutu egin bat zuzen dago. Eta hori ezagutzen baren batzuk gero erabakiak hartuko dituzu. Dorrere egozidean, lehioetatik ezakin nola, eta zian daudez jakitea. Baina, karo, dorreko solairu guztia marraztu zuten. Eta esaten zuen bezala, marraztea da ezagutzea. Bazekiten puntu bakoitzean nintzegon. Puntu bakoitzak zea erazo zuen. Han ikusten duzue, ez oso ikusten, baina lehenda bat dago, harri mota. Zati bakoitzan ze harri mota dago. Eta orduan, dorreko zati bakoitzak ze harri zuen eta beste gorputzek ze harri zuten, aztertuta zukaten. Eta marrazuta ari denean. Eta gero egin zuten, patologien analisi, zati bakoitzak. Jaurako proiektu bat etortzak zuen, esan dizu, lasai nago. Lasai nago, ze hauek aztertu dute. Eta hori zuentzako ere importanta, aurreko. Ez estado finaleko edo amaierako egoerako planoak baizik eta aurrekoak bertu ditugu. Horiek ondo daude, horre egin da benetako azterketa, o plan horiek ez zute zertarako balio, eta memoriak ere ditu behar dugu asko, ez? Memoria zer dago ez da memoria. Betiko memoria bada eta ez du aipamenik egiten ere ikinarena, ez hori kontuz proiektu horiekin, gelditu zen zuen. Pixka gainberi batzen behar zute proiektu bat hortan fijatu bat zate. Aurreko planoak, egungo egoerako planoak, eta memorian ere aberrekin ari buruzko ze aipamen egiten da. Zer normalean memoriak izaten dira, depende. Nik egin esan ez proiektu asko egin, batzutan irakusten ditu ez edo. Ikusten zute, zertxa bakoitza, teiatuko egiturako plano bakoitza, baraztuta pasatako egin. Bueno, arkitektuak iristen gantokira, eta nik uste dut transdisciplinaridadari landu baka, hola. Orduan, hauek hartu duten bi estudio, Filinkok egina, eta beste botantek dela harriaren inguruan ibiltzen da talde bat, harria aztertzeko eta agurra aztertzeko. Eta informazio guzti hori proiektuan jasuten. Azkenen da, aurretik egiten dezun gastu bat, baina gerora aurreratuko dezun. Ze jakitea benetan zer aurkituko dezun gero, erabakiak azterako orduan oso garrantzizkoa da. Eta harriaren garbiketa egiteko adibidez, horrelako azterketa batek asko laguntzen du. Eta gero baina egin zuten 3D-an, arista guztiak marraztuta. Ez da, ikusgarritasuna gehiago, esan egiten bada, azterketa sakon badago horren hartzen. Egiturak, bazak, eta zenbat egur zeuden, eta horietatik zeintzu zeuden ez eta zeintzu kondo. Gero beti ere, obra egiten dezunean, da teiatua antxatzen dezunean, konturatzen zera baten bat egio beti dago ezki. Baina hori da, esaten zera, cosas del directo, ez? Bueno, beste adibide bat, Usurbileko saria basarria. Kasu honetan, eukideren baita suerte pila bat, izan zen arkitekto bat, basarien munduan asko ibiltzen dana, Luis Alberdi. Eta, horrekoak zetan taldea zen, Bergarako arkitekto taldea zen, hau Luis Alberdi da, eta gainero solitario. Baina, basarien munduan asko dakien arkitekto bat, eta jende horren itzegitazea asko gustatzen, baina nik uste dekarri bat egola gehiago, eta bera pitzaldien ematen batean. Eta da, lehenengo ikusten genuen basarria zen. Normalean ikusten zu baserri eta ez dut, baserri bat. Ez da gehiago ez da. Baina ia, Luis egia susmoa hartu da ziren baserriari. Baserri badu zerbait, eta bukarakoa da azkeniko egoera, zeitan. Azterketaren ondoren, eraikinaren azterketaren ondoren, eta azterketa hau egintzen ez bakarrik eraikina horrela egon da, askotan horrela egon da ezin da zer egin, baizik eta obran bertan, eraikina desmontatzen hasi zanean pixkat aztertzeko egitura, eta askotan, desmontatu gara gozo bestena zen ez berri bere puzle hori montatu. Aurkitu zituen piezain erabera, konturatu zen, horrek Igartubitiko fatxadarekin bazeukala zerbait, Eibarreko beste baserri batekin bazeukala zerbait, eta atera zuen berak jatorezko fatxada zein izango zen. Eta hori izango zen baserriaren jatorezko fatxada.
Eta hori berreskuratu zuen. Berreskuratu behar dan, ezan berreskuratu behar, hori beste zera bada, eta jabeek hor sartu duten dirutza, ez da, diborzo. Ze gainera zuten etxea zetarako da. Beraio bizidea, 10 metrota daukaten etxe batean. Osea, sartu dute hori diru pila, eta daukate ere ekina gutxi. Zer egiten da horrelako kasu batean? Osea, zer egiten du jende batek, horrelako baserri batekin, horrelako esku hartze bat egiten duenean, berreskuratzen duenean horrela administrazioak, guk kasu honetan, diru laguntza eman genuen, eta saiatu ginen gaina 2 urtetan jarraien ematen, alde batetik egitura eta bestetik fatxada, ikusten denelako oso obra garrantzizkoa zela, eta merezi zuela, ez da? Eta bain gaina bideo ondoan dagoelako, oso, horiotik, usurbilietik hori hori bidean ikusten duzu ezkerretara baserria, eta baina gutxi dago. Orduan, miskat, horko gestioaren nola eramaten da, ez da? Zer egin daiteke ere horako erekin batean balioan jartzeko. Hor ikusten gero segituko gara pixkat, arlo praktikoa lantzen dugunean norrelako gaiak lantzen, ez da? Zer egin daiteke, ez? Alde batetik da esku hartzak nola egiten diran, baina beste alde batetik dago horreko erekinekin zer egiten da, ez da? Nola esku hartu dezakegu, hori promozio pribatua, publikoa uztartu, zer egin faren Garantzia handi esan dizudan bezala, ez da proiektu bat egin, estudian egin proiektua entregatu eta obra egin, ez. Arkitektura egunero joaten zen obrara, erekina desmontatzen ari ziren bitartean, eta pieza bakoitzak entzenean, pieza marrazten zuen, ezagutzeko eta jakiteko ze pista ematen zikion horrek proiekturako. Orduan askotan proiektua hori zian plantatu behar ez, lizentzia batzu ez. Agian behar dezu lizentzia bat leheneko desmontatzeko, eta gero proiektua moldatuko duzu ezan. Ezkioko zela baserria, beste baserri bat baita antzekoa eta oso azterketa sakona izan duena. Ikusten zuen planak nola txaldian, oso zehatz, zuen itxura. Eta hemen, berreskuratu da teiatu guztia, eta fatxadan, berdina, pixkat aurkitu zen, fatxada jatorrian dena gurezko izango zura eta pixkat berreskuratu egin da. Hemen egur zarra eta berria gainera, uztartu dira, egia esan ez dugu heldurrek ematen ez da, berria egiten dena berria da eta puntu. Baina hori da pixkat irizpide hori asatzen da gehiago. Gero itxura, egia esan da pixkat, hau da horreka baina abstraktuagoa, ez da? Genekien kaja bat, egurezko kaja bat zuela, baina agian azterketa ez da zehatza izan, eta orduan, kaja horretako elementuak zintzuk diren, galdu egiten da. Baina, ezakit, azken hori da, ez igual konfundutuko pixka gehiago, pixka gutxiago. Baina, azterketa sakona du baserriak, egitura oso ondo aztertu da, barruko egiturak zergatik aldatu duen bere izaera ere aztertu da, ondo egindako lan bada, eta horrela ez. Eta, barrute pixka nola gelitu da, berreskuratuta. Eta, hau da, arrasateko munduen zerrajera, hau da pixkat kontrako zerbait, ez da? Hor arrasaten, dituz eguten, aldatu ditzakegu lehioak, hau dago, baina babestuta dago, erekin hau. Baina dago inventarioetan. Zango nuke beko mai bartan. Orduan, babestu dago, baina inorek ez egizar egin diteken, zer ez. Orduan udaletxeak, pixkat musika eskola eta handa dauzka taierre diferenteak, bertako kulturteknika etortzeko zan, baina uste bajan dagoela, ez dela ditu nian pixkateak esplikatzeko. Baina ez datorri, Pasa Carlos, ikusten zuen hau da pixkat dena babestuta dagoen, eta bere dekretua duen. Eta hau da adibidez, egin zuten esku hartze bat, ez da? Bekoa da, jatorrian, zegoen moduan erekina, eta horan esan zuten, esken nola razionalista lan, ingo du razionala. Eta duen lehioak ingo ditugu dena berdina egin. Eta ikusten zuen, bigarren solairuko lehioak, txikitu dituzte, arotzeri aldatu dute, arotzeriaren formatoa aldatu dute, eta azkenen olako erekin batean gauzaiek garrantzia dute. Izaera asko aldatzen duterako, ez dakar esan zueko, esko guri barrutik erabiltzeko hobetu tortzegu. Ez, lehioa pixka gorago izatea. Baina eske erekin hori da, ez da? Eta zergatik da razionalagoa zuk egin dezuna zegoena baino, zegoena hor zegoen. Eta egin zuenak, barruko agian prozesu produktiboarekin bazuen arrazoi bat. Ondo aztertuko egitea, eta ondo jakin gabe zergatik. Beste fatxada batean, berdin ikusten dute, esan dute, ezkerraldean, beste lehio hori izango da, goiko bezala. Baina, barrutik ez plantatu gabe, ez daukazu ez da, ez da, egin barra daukatau, argudio bat egin ez pixka izan da, egin zuten teiatu
horrek ikusten zuten abeak zetozen sentidotan, eta bazan espazio karratu bat, auditorio bat egin nahi zuten. Altza zuten tiratua, egin zuten horrako egitura bat, sinmaz, eta bezala, eta orain ez dago zen. Ez dago auditoriorik ez zen. Orduan, horrelako aldaketa bat egita horrelakoarekin bati, azken ere zertarako bat pena ematen du, eta egia esango bat pena, ez dut ere ikusia defendatzeko baino. Eta hori da barruko espazioak, eta hori da eguneko arotzeria eta hori da jatorezko arotzeria. Guk proposatzen genien, azkenekoan eskatu zuten diru laguntza bat, ez dugu hartu baino, berreskuratzeko arotzeria hau. Eta agian, barrutik sartu behar da beste arotzeria bat, pixkate baldintza klimatikoa eta bermatzeko, baina, bueno, horretarako hartu diru laguntzak, ez da, kostu gai jarri bat eskatzen duten gauzaiek, nolabait parekatzeko. Eta beste azkeneko adibide bezala, hanpo idea zabal, ez? Egia esan oso proiektu kuriosoa da. Nola gainditu da, batzuk gustatu zego gehiago, beste batzuk gustatu zego gutxiago, ezak ezagutzen ez zuten denok, bista egian bai. Baina hau izan da, guztiz pribatu izan da esku hartze bat. Hanpo bat zuen eraikin hori hor, hasieran gaina badirudi botan izutela, baina, udalak bere katalogoan babestuta zuen, Eusko Jaurlaritzari hor babesteko tantzeko hori usatzen, egia esan igual, baldintza asko izan aurretik guazen zerbait